Don Limpio. Burusoil diren asko mito bihurtzen ditugu, baina ezin dugu gure burua ilegabe ikusi. Ilegabe geratzea zahartzaroarekin lotzen dute askok. Hau ez da gertatzen beste kulturetan eta kalbizia normaltasunez hartzen da. Baina normaltasun hori lortzeko ez dugu urrutira joan behar. Bueno, barik ni burusoile izetiaz, nabil munduan arrotasun handiega. Eta pena emotezte, jende asko buruen pelukia darunak. Eske burusoila naz, eta hori onartu behar da. Ni holan naz, eta ez daukat inungo arazorik hori onartzeko. Hombre, bere garaian egia esan behar baldin bada, gazteagoan nintzen, da entradak indazten zarenean gizonezkoek horren inguruan eta pixka sufritzen dugu. Baina gerora ja moztu nuenean etola oso ondo daramakit. Burusoilik geratzeko aukerak baztertzeko, jendeak test bat du eskuragarri. Va a ser la toma. Froga honekin pertsonaren txistu hartzen da geroaren molekulak aztertzeko. Horrela, gure kontsultara datorrena ilegabe geratuko den edo ez jakingo dugu. Esa persona. Bueno, hori ez da seguridad soziale sartzen, hori ez da sartzen hor. Horrek urtetzen dut zere boltzikotik eta inok ez dugu hortatuten. Eta zuri zer durezu, orain 30 urtera burusoil gelditu, edo 25 urtera. Munduko populazioaren 70% burusoila da Estatu Batuetako mediku elkarteen arabera. Eta hurrengo urteetan, gero eta gehiago izango dira ilegabe geratuko diren pertsonak. Produktu miragarrien faltan, burusoiltasunak ez du soluziorik, ez ilain gertuak izan ezik.